Euskararen eguna dela eta, hause, Goierri Sakonaren lana. Oso ondo. Udazkenean gaude eta itsasoko olatu bat naiz. Hobeto begiratzen dut eta mundaka ezagutzen dut. Itsasoa zakarra da, seizugarri. Inguru guztia zuria da olatuen apagarragatik kostaldea iristen direnean. Ni korrika ari naiz. Badakit azkar korrika egin behar dudala, bestela surfalariak harrapatuko naute. Orain negua gaude. Egun ona da zeru urdinarekin eta bardeako harri bat naiz. Isiltasunean eta lasietasunean kabitozen handitasunara begira jartzen naiz. Inguru guztia basamortua da. Iragergiko pasaia dirudi. Orain berriro aldatu naiz. Udaberria da eta Urbasako goi urduki berdeetan. Libre eta zoriontsu korrika egiten duten zaldi taldea gara. Nekatuta gelditzen gara zuhaitz artean. Han inguruan ur iturri fresko bat dago. Eta berriro aldatzen naiz. Denbora horrela doa. Eta udan gaude. Orain neo naiz. Eta eguzkia hartzen ari naiz Kontxako hondartzan. Hondartza betea da. Jendea pasatzen ari da. Haurrak ura botaz jolasten ari dira. Eta ni udako beroaz gozatzen ezan da nago. Baina zer gertatzen da? Bat batean emakume bat etorri da. Eta nire besotik tirakasi da. Esan dit. Esnatu! Euskarako klasean zaude. Ez zuri oian. Ostia, ikasgelan lo hartu dut. Irakasleak haseretuta begiratzen dit. Eta zigortzen ikasgelaren kanpora bidaltzen nau. Burumakur dauden lagunek begiratu egiten didate. Eta eskutuan bar egiten dute. Baina ez dira bakarrak. Klasetik ateratzen naizen bitartean, nik ere irribarre daukat. Zer da Euskal Herria.